Kaixo ukelele zale maitiok, whisky botila bat kantu irlandarra ukelelez jotzen ikasi nahi? Goazen ba! Bai, beek ditut. Bi, marroiak. Beno ba, hartu ukelelea, ondo afinatuta dagoen ikusi, ondo afinatuta ez badago, ondo afinatu, eta guazen erritmoa eta akordeak ikustera. Abesti honetan oso ritmo erraza erabileko dugu, birretan egingo dugu bera eta behin bakarrik gora. Nahi duzuen abiadura erabili aldozue, oso askar ukeleleari suatera arte edo nahiago badozue motel folk abesti galdoa eginez. Apurtxo bat praktikatu eta presa denean ona bueltatu akordeak ikustera. Abesti honetan lau akorde erabiliko ditugu, do mayor, re mayor, mi minor eta sol mayor. Do mayor egiteko hirugarren atzamarra hirugarren trastean jarri bekoarean, horrela. Re mayor egiteko bigarren trasteko bigarren, hirugarren eta laugarren ariak zapaldu beharko ditugu guztia batera. Adibidez, horrela. Mi minor egiteko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri bekoarean, bigarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean eta hirugarren atzamarra laugarren trastean hirugarren arean, horrela. Eta sol mayor egiteko lehendabiziko atzamarra bigarren trastean jarri bekoarean, bigarren atzamarra bigarren trastean hirugarren arean eta hirugarren atzamarra hirugarren trastean bigarren arean, horrela. Beno, erritmoa ezagutzen dugu, akordeak ere badakizkigu eta orain abestiarekin hasteko ordu aldu zaigoz da? Hartu ukelelea. Estrofarekin hasiko gara. Estrofa bi zatitan dago banatuta, beraien artean oso antzekoak direnak. Lehendabiziko esaldia egiteko sol mayor eta mi minor erabiliko ditugu, horrela. Askotan dut oroitzen kapitainaren ganberan. Bigarren esaldian, do mayor, sol mayor eta re mayor erabiliko ditugu, horrela. Urrezko gehi txampon zituen zorroan gordetan. Bigarren zatian gauza bera egingo dugu, baina azkenengo akordea re mayor izan beharrean sol mayor izango da. Nire zizpatera nuen taburuan jarri nion, emoidazu boltsa orain edo emango tiro. Leloarekin jarraituko dugu, gogoratu, estrofan erabilitako azkenengo akordea sol mayor izan da. Leloaren lehendabiziko hiru esaldietan re mayor, sol mayor eta do mayor erabiliko ditugu, horrela. Musarrin dabadu-dabadan, wait for the radiol. Eta azkenengo esaldian sol mayor, re mayor eta berriz ere sol mayor. Whisky pila bat. Eta guztia batera, horrela. Askotan dut oroitzen kapitainaren ganberan, urrezko gehi txampon zituen zorroan gordetan, nire zizpatera nuen taburuan jarri nion, emaitazu boltsa orain edo emango tiro, musarrin dabadu-dabadan. Wait for the radiol, whisky pila bat. Beno ba, ukelele zale maitiok, hori da dena. Tutoriala gustatu zaizuela, espero dut, alabadan mesedez, sakata dutxegit botoia eta partekatu lagunekin. Zeo zer esan nahi badidazue, lasai idatzi irizkinetan. Ongi izan eta primeran pasa ukelelearekin. Aio!